E, Kobaski film sartu zen okear de pelikulan, e, pelikula hasi e, prestakuntzan, e, gebilen, e, finantzak eta bilatzen eta, eta, bueno, e, deitu zidaten baita ere produkzio produzio zuzendaritza burutzeko, e, jende nahiko gaztea zen, galizatik zetorren ekoitzetxeak, eta beraiekin bat egin du jende jatorra eta nahiko langilea ziruiten eta bera, eta gero gainea zeukaten Oliver Laxeren proiektu bat Oliver Laxe baia kanesen bere bi pelikula aurrekoekin e, sarituta izan zen bere zinabeintzan etzako beraz interesgarria zen eta bueno sartzeko aukera izan nun eta baietz esan nun e, lortu genuen e, ikaren finantzaketan neri, neri esker, eta gero baita ere ETB e, ba, sartu egin da pelikulan. Kan egon ginen maiatzean, e, e sekzioan barruan, eta hango epai maiaren saria jaso genuen, e, ba, esperintzia ikara gerri izan zen, e, pasea oso oso berezia izan zen, kaneseko palen e, pelikula bat e, aurkestea, ba, nik uste dut momentu ba, bakarra dela zure bizitzan, ez? eta niretzako izan zen momentu oso berezia, gaina pelikula asko gustatu zuen, zuen jendeari eta epai maiari nan, noski. Orduan guretzako izan da ba, oso harro egoteko gauza bat, gaina kanesekitik eta gero nik uste dut pelikula festival guztietan egot, egoten ari dela. Osa, nik egin pelikuletatik festival gehienetan egon den pelikula da. Denetan. Osea, denetan, eh? <laughs> ba, e, pelikula areto komertzialetan aurkeztuko da urriak amaikan. Gingo dugu estrenaldi bat e, igandean, ogean da nogeita behatzean Nabia de Suarnan, e, Rizkan. Nabia de Suarna izan zen pixkat gure pelikula egin genuen tokia, Eta ordun horko jende, jendea ba pelikularen protagonista eta eta partaideak dira bai e, la e, asko lagundu ziguten pelikulaa daiteko duen da omenaldi bat egiten ditugu dugu jartzen dugu pantaila bat herriko plazan eta horre estrenaldi ofiziala egin dugu